Ikusiko dugu, ez dugu ezer aurreratuko amaieran arte, Oriotarrak erlojuz kontrari dira, batzuk esan dute ona zela, beste batzuk txarra zela, nik behintzat beti izan dut eritxi pertsonal bezala pentsatzea kontxan, oso grabea dela, oso gogorra arraunlari batentzat, zuk aipatu duzun bezala bezala, zeure burua atzean ikustea, faktore psikologikoa horrelako estropada batetan oso garrantzitsua dela. Oriotarrek teoria behintzat bigarren txandan erlojuz kontra lan eginda, kalte hori ez dute. Baina, tira, aldamenean besteare ez dute, ez? Kaltea aldamenean ez izatea, ona da agian ez, baina, claro, ez da oso bentajagarria aurrekoak egin duten denboa jakitea ere. Hori bai, patipat gaurkoa bezalakoa denean. Gaurko denboa gehiagiko izan du da. Hemen dira, Urkirolakeko gizonak. Entzuten duzu Oskar Rodríguez. Gizonak animatzeko sistema ona da hori. Besteak inguruan daudela esan ez? Naizta ezala egon, ez? Tarteka, gezur honak bezala esatea bentaja izaten da, jendia pixka motibatu bizkortu azteko, ez? Horien buruan daude, Oriok urrundi egon behar lukela. Orduan, aitzea Orio bertan daudela referentziona da horientzako. Ez ala Orioko antzat. Hemen dira Oriotarra. Eta hemen zortzi palada inguru hartu dizkiot orain hori. Ez dakit egokia den, oso. Agian ondikila, ez? Hoi oso beharrezko izaten da bere lekutik ez ateratzea, bere ritmotik. Eta mazazpi orain, hortxe dira. Barrurarunt baliteke aiziak pixka bat laguntzea eta... Txiki Larrañaga hor, bere mutilak animatze. Eman eta eman, Korta lehorrean da. Hor da Santander. Hauen nahiko egin dute, 8 honenetan sartuta. Hauek ere jabazien 2 urteo etziela hemen barruan sartzen. Eta hemen daude. 15 minutu 15 segundu orain. Oriotarrak poliki ari dira, isla ingurura hurbiltzen. Bestea atxatzekoa da, gallegoak esaten zutela ez meirak ez, neiko xamurda biltzaztela, ez daukatela kontrariorik, etorri nahi zuetela probe egitea, agian hemengoakin pixka bat egitea, eta diru arazoagatik ez dira etorri ez. Penagarria da hori. Beha nahi zuten pixka bat, kalkulatu hemengoakin gain nola zebiltzaten ez. Ano batea aurkakoik ez daukat eta, dirua beti bezala medillo dela etxean gehatu berri izan dute ez. Hor dira Oriotarrak, abantaila desientea da, nik uste dut orain Urki bigarren postuan kokatu dela Zierbenaren aurretik eta 4. Santander dela. Urki zertxo bat aurreago. Hor dira Oriotarrak. Eta Orio bai erdira joan da, lehen kalea utzi eta erdikaldera. Hor ditugu Oriotarrak. Erdi bide horretatik, joan dira, ia bigarren kalea, 3. kalea hor tarte horretara. Pentsatu Urki bigarren kaletik atera dela, eta badirudi heldu dela Urki lehenengotik eta Orio bigarrenetik, ez? Kaleak aldatu egin direla. Erdira joan dira Oriotarra. Agian, aitzean, abantaila pixarroi aprobetxatu nahiean, ez? Erditikan. Ondo ikusten ditut Oriotarrak, baina kronometroak emango du hemen benetako referentzia. Horrek aginduko du, ez? Nola dijo azten. Egia esan, haze nolako marka San Pedrok eta Donibanek lortu dutena. 19:23 57 San Pedrokoena, 19:25 54 Donibaneko arraunlariek eginiko denbora. Hori da Oriotarrek hurbiletik zaindu behar duten erreferentzia. Donibaneko borroka artean egoteko taldea da, ez? Igaz Oriokin, aurten San Pedrorekin, ez dute, aurretik o atzetik abantaila pixarra lortzen, ez? Hor dago, gaurko lehia bukatu eta datorren igandean, berrikotik astea bezala da, ez? Emozio izango da, bi hoien artean bintzat bai. Orio, argi eta garbi aurretik, hor da Txiki Larrañaga patroia. 2. Urkirola, 3. Zierbena, 4. Santander. Eta atzetik, zen bat utzi izango ditu. Eunen bat utzi, atzetik danak, arraularien atzetik, baina motorraren laguntza. Txuri ikusten da itsasoa guzia, ez? Eta neko jator katek esan dago distantziako zainduta, ez?
Hor daude zodiakak eta... Epaileak ari dira epaileak zaintzen. mantentzen dira, bai. Ez dut Bueno. uste gaur arazoik izango zanik, ez? Ontzin bat zartua kaleta eta horrelakoik. Itzazoan egoera honan zegoen, eta ikusiko dugu ze esaten duten arraulaiak edo eta patroia, baino haiek hortatik ez du maten arazoik izan likenik. Oriok lanak emango ditu. Ez du gaur banderari galduko. Galdu esan nahi dut 10 segundutik gora edo. Ez dut uste. Ez dut uste, baina ikus dezago. Begi zartutako zera bat izan da, eta akuarium gainetik, akuarium gainetik ez da erresa hori hartzen. Ez zaiote asko geratzen. Hor dira oriotarrak. Erlojuz kontrako lana, ezin dute gainditu denbora, hori argi dago. Baina ea zenba galtzen dute. 10 segundo Hortxe. egingo dituzte. Nik harturiko 19:12, hor nunbait, 9 segundu, tira. Gehiegi aurreatze izango da, baino ez dakit. Netzako horiok neiko lanak izango ditu datorren jaia. Horrelako itxaso honakin, zaila, 9 segundu. Ikusiri bestia ze denbora egin duten, 10 segundo asko da hor inguruan dauden 18 segundu kendu dizkio. Horiok bere atzeko etxaian, urkiri. Hor da zierbena, 20 minutu eta segundu bat. Eta hemen da azken postuan Santander. 20 eta 12. Hor dira oriotarrak, ez dakit Juana Lengorburu